Bueno, gaur Euskal Herriatik gure dolminak adierazten dizkiogu Sahara herriari, Rast Errepublikari, Fronte Polisarioari, bai eta Abdelaziz, Mohamed Abdelaziz lehendakariaren familia eta lagunei. Gaur Sahara herriak borrokalari sutsu bat galdu du, bere herriaren alde konpromisoz eta duintasunez borroka egin duen borrokalari sutsu bat. Abdelazizen gidaritzapean, Sahara herriak bere borroka desertutik Nazio Batuetako negoziazio mailaraino eraman zuen. Abdelazizek urte guzti hauetan Sahara herriaren askatasun grina irudikatu du. Bide horretan, burkide handi bat eta lehendakari erraldoi bat galdu du Sahara herriak. Badakigu, oraindik ere, Sahara herriaren borroka luzea dela. Autodeterminazioaren egikaritza lortu arte, borroka honek jarraituko duela. Eta bide horretan Euskal Herriatik, gure konpromisu osoa azaldu nahi diogu Sahara herriari une latz hauetan, beraien borrokarekin bat eginez, askatasun osoa erdietsi arte beraiekin egongo garela. Lehenago, Espainiar kolonialismoaren aurka, eta orain, Marokiar okupazioaren aurka, borrokan duen herri honekin bat eginik jarraituko dugula. Animo eta aurrera.